errespetuko eta ekitatezko ingurunea sortzen duelako. Pertsona guztiek, musika industria osatzen dutenek barne, bidezko eta errespetuzko tratua merezi dutelako. Aniztasuna eta inklusioa bultzatzen dituelako. Musikan, identitate eta talentua aniztasuna beratsa islatzen duelako. Hitz egitean maskulino generikoa saihestea, edo idazten barra gehiegi erabiltzea bisexuak aipatzeko. Genero guztiak irudikatzen eta genero estereotipo tradizionalei aurre egiten dizkieten irudiak erabiliz. Termino neutroen eta ez sexisten zerrenda eskura izan. Perpaus inklusiboen egituren adibideak sortzea. Gida txiki bat eskura izatea, egiten dudan lanaren edukiak berrikusteko. Zure taldea prestatu eta sentsibilizatu. Hizkuntza inklusiboari buruzko tailerrak antolatuz. Integratu hizkuntza inklusiboa zure letretan edo politiketan. Izan zaitez zure sorkuntza eta enpresa prozesuaren funtsezko zati bat. Berrelikadura sustatzen du, zure entzuleei edota taldeari entzunez, etengabe hobetzeko.